Garren aitortza da, gaur, hemen, ze leku ederra, ze leku txukuna, baina leku oraindik txukunagoa izan zedin, batzuk lana erruz egin dute, eta hor unai eta bera egitak ere, merezi dute aparteko eskertza bat ze, aurreneko hasieran pintatzera bakarrik zetozena, gero badakizu etxeetan moduan, ez da? Hasten gara pintatzen da gero hau ere ikutu beharko data, hau ere kendu beharko data, hau orain ez dago oso zeata. Bueno, hori gertatu zaigu, baina begira ze leku ederra. Baina kontuz, lekuak lekua dira bakarrik. Gero barruan sortzen denak egiten gaitu komunitate, egiten gaitu familia, egiten gaitu lagun, egiten du erronka. Beraz guzti hori, hasiera batean behintzat nahi nuen azpimarratu. Zelan ez, hemen aurrean daukadan, Bixentek esan dit, begira, Euskal Herri luze zabalean gehien, tripontzia gehien saltzen den herria arrasate da. Bueno, ez da egia, baina, bueno. Hartuko dugu, bai? Badira beste batzuk, hainbestean saltzen dutenak. Baina gaur guztiei gainera esan diet etortzeko WhatsAppetik eta gaina pelmada ematen da, hemen txe aurreneko lerroan daude. Osea, igual txalo bat edo, ez? Hola, ez? Zenbat aldiz esan dugu, gure eskuren burujabetza ekonomiko ere hortik badatorrela, bazkidetzatik eta hortik datorrela, beraz bihonda izuela zui guzti hoi. Bixente, ondo noa?